Edulok aplikazioa tablet edota smartphone batean instalatzea da. Ondoren, aplikazio hau ireki. Guk sortutako ibilbidea topatu eta zabaldu beharko dugu. Azkenik, ibilbidea egiten hasi. Ibilbidean QR puntuetan landaretzaren puntuak lehen aipatu dugun bezala irakurri beharko litzateke barkode aplikazioaren bidez. Animalien puntuak 5 zatitan banaturik daude: argazkiak, informazio orokorra, audiograbaketa, YouTubeko bideoa, eta lotura bat. Azken bi puntuak guk ez ditugu sortu. Ibilbideko puntu guztiak alboan beste puntu bat daute kokaturik. Informazioa irakurri edota entzun ondoren galderaz osaturiko jolas bat egiteko aukera dago.